Pierre Etxeberri eta Batika Dukazu, 1000 frangan, jaun eta jabe. Eskulari propilota master lehiaketa irabazi dute larun bat goizean, 40 eta 29 Peio Larralde eta Simon Lamberten kontra. Aintzina harturik partida hastapenean, Etxeberri eta Dukazuk berdez lanak izan dituzte ala ere, beren aurkariak berdinketatik hurbildurik hainbat aldiz. Euskat bataiatu dugu partida untan, baina Eurokorki ongi da, zeren azken hamarkadan gure joko berena eman dugu eta 9 eta 0 partzial batekin bukatzeko, beraz biziki kontent. Je faisais un point, une faute, c'était pas très joli, mais bon. Voilà, Baptiste a su me guider comme mercredi, il a été costaud, il a dominé son vis-à-vis derrière. Shimoun qui a fait une grosse partie aussi, et voilà, ça nous a mené à la victoire aujourd'hui. 1000 frangako trinketeko publikoak goi mailako partida ikusi ahal izan du, Larralde eta Lambert pilota bakoitzean borrokatu dira eta tanto ederrak trenkatu dituzte. Azken 10 tantoetan, uste dut nekearen lana ere tanto erresegiak utzi ditugula eta partida joan zaigula azken 10 kasik 5 minututan partida bukatu dela. Oberenek irabazi dute eta zorion du besterik ez. Pierre Etxeberri dentzat bigarren garaipena 1000 frangako master horietan, lehena aldiz Dukazurentzat, itxasuarrak trenpu gaitzean dela konfirmatzen dugu, urrengo itzordua pilotarientzat Donapaleuko lehiaketa heldu den asteburuan.